Eguerdion. Zuen itxaropenaren arrazoiak jakin nahiez, otoitzaldi ontara bilduzeraten guztioi, ongi etorri. Ta segura irratiaren bidez egunero gurekin zaituztegun guztioi ere, ongi etorri beroa. Etorkizunarekin betirako ondatzen ote da gizakia. Heriotzarekin betiko ondatzen ote da gizakia. Etorkizunik bai ote dugu gizakiok. Galderak eskagarriak guztiontzat. Itxaropenerako arrazoirik ez ote daukagu. Jainkoak lehendabizi gure gogoak jakin nahi ditu, bere asmoak betetzen hasteko. Ama Birjinaren jasokundearen festa, gure itxaropenaren oihu eta garrasia da. Gizakiaren azken etxea ez da hilobia. Etorkizun hobea daukagula izaki guztiok aitortzen du gure fedeak. Eta bizi berri hori bizi duela Ama Mariak. Jainkoaren agintzariak bihotzean arduraz gorde zituen berak eta bizitza agintzari horien arabera antolatu zuen. Jesusen piztuerak eta Mariaren jasokundeak Jainkoak bere hitza gordetzen dutenentzat prestatua daukan etorkizuna adierazten dute. Berri on hau ospatu nahi dugu guk gaur. Eskertu dezagun Jainkoa gureganako zuen ardura Mariaren bidez agertu zigulako. Zutik jarri eta kanta dezagun. Kanta dezagun, denok. Zeno lurren erregina, aleluia, aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Mariaren seme eta gure salbatzaile den
Jesu Kristo gure jaunaren grazia izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Paskoa da gure itxaropena suspertzen duen egi ederra. Eta hori da gaur ospatzen duguna, gure amaren zeruratzea. Hasteko, itxaropen horretan finkaturik jo dezagun gure jainkoaren errukitara. Jesus jauna, gurutzeko odolaz, aitarekin adizkedetu gaituzuna, errukin jauna. Errukin jauna. Jesus jauna, gurutzetik ama Maria, gure amatzat eman diguzuna, Kristo erruki. Kristo Jesus jauna, aitaren eskuinetik, Maria zeure ondora jaso duzuna, erruki jauna. errukin jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra. Eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Denok. Gloria
gloria in excelsis Deo. Sua carris sanctua, sua carris leona, sua carris mortuosa, Jesu Christo, Espíritu Santo aleki, jainko baitare, argita, Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoiz. Jainko ahal guztidun beti erekoa. Zeruko ospera eraman zenuen, gorputz eta harima, Maria Virginia sortzez garbia, zeure semearen ama. Egizu, goiko ondasunak bila ditzagula beti, zeruko ospean parte izan dezagun arekin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lehenengo irakurgai hau Apokalipsi liburutik hartuko dugu. Eta dio, historian zehar, evangelioa zabalduz, Kristo agertarazen ari da Eliza, esango digu. María, dando vida a Jesús, es el gran símbolo de la Iglesia. También la Iglesia, con su proclamación evangélica, va alumbrando a Cristo a través de la historia. Escuchemos. Apokalipsia liburutik. Ireki zen jainkoaren santutegia zeruan, eta haren itun kutxa agertu zen santutegian. Seinale handia agertu zen zeruan, emakume bat eguzkiz jantzian, ilargia oinazpian eta 12 izarreko koroa buruan. Haurdun zegoen eta erdiminez eta aurgintzako oinazez garrasika ari zen. Beste seinale bat ere agertu zen zeruan, herensuge gorri handi bat, 7 buru eta 10 adar zituena, eta buruetan koroa da bana. Bere itxatzez, zeruko izarren herena arrastaka hartu eta lurrera jaurti zuen. Herensugea aurra izateko zegoen emakumearen aurrean gelditu zen, jaiorduko semea irensteko. Emakumeak semea izan zuen, herri guztiak urdinazko makilaz gobernatuko dituena. Hartu zuten semea eta jainkoaren tronuraino eraman zuten. Emakumea berriz, basamortura egin zuen iez, han leku bat prestatua zion jainkoa. Orduan, hots handia entzun nuen zeruan esaten. Orain etorri dira gure jainkoaren salbamena, indarra eta erregetza, eta beraren Mesiasen agintea. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. zure eskuinean zutik eder, ore regina non dagoen. Denok, zure eskuinean
zure finez apaindua. Zure rekuenean zutik ere, horre regina non dagoen. Entzun alaba eta ikus, makurrezazu belarria. Aztu zeure herria eta aitaren etxea. Zoraturi dago erregea zure edertasunez. Bera duzu jaun, egiozu auspez agur. Zure eskuinean zutik eder, horre regina non dagoen. Bigarren irakurgaia, San Pablok Korintoarrei eginiko eskutitzetik hartuko dugu. Mariaren jasokundea Jesusen berpiztearen ondorioa da. Jesusen erreinu berriko lehen fruitua. Esango die San Pablo Korintokoei. El recuerdo de María en la liturgia cristiana es estimulante. Nos recuerda la liberación histórica del hombre hasta lograr su plena salvación final. Escuchemos. San Paulo apostoluak Korintorrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, piztu da Kristo hilen artetik, heriotzatik piztuko direnetan lehen fruitu. Izan ere, heriotza gizon baten bidez etorri zen bezala, gizon baten bidez etorri da hildakoen piztuera ere. Eta Adamengan egin duten elkartasunagatik gizaki guztiak hiltzen diren bezala, Kristorekin duten elkartasunagatik denak itxiluko dira bizira. Baina baikotza bere garaian. Lehenengo Kristo, lehen fruitua denez. Gero Kristorenak, hau berriro etortzean. Gero azkenen izango da Kristok jainkoaren kontrako nagusitza aginte eta indar guztiak eserestu ondoren jainko aitari erreinua emango dionean. Kristok errege izan behar baitu, jainkoak etzai guztiak haren oinazpian ipini arte. Azkena eserestuko den etzaia heriotza izango da. Izan ere, gauza guztiak haren menpean jarri ditu jainkoak. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Eta evangelioan, Mariaren esker honeko kantua dakar. Esker hona mundua eta gizakia zapaldu nahi dutenen asmoak, jainkoak hautsiko dituelako. Mariaren jasokundearen festak, gizabide okerren gainetik emango zaigun askapenaren itxaropena bizten da indartzen du. Jainkoa ezin duen alde, gure alde dagoela, horixe da berri ona. Jainkoak egin zituenak gogorarazten dizkigu Mariak gure itxaropena oinarritzeko. Adi eta erne jarri gaitezen jainkoaren eskaintza jasotzeko. Zutik, alelujaka.
Kanta dezagun, aleluia. Aleluia, Maria zeruetara jasoa izan da. Pozik daude aingeruak. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aitzazu dira. Aldi hartan, Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batetara. Eta Zakariasenean sartu eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nondik nire jaunaren ama niregana etortzea? Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak sabelean. Zorionekoa zu, sinetsi duzulako, beteko baitu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, haundi esten du nire harimak jauna, pozaren pozez daukat nire barruna, jainkoa baita nire salbamena, ikusi baitu mirabe honen ezereztasuna. Doatsu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek, haundiak egin bai dizkit ahal guztidunak. Santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi beldur diotenengana. Bere besoaren indarra erabili du, buruarroak suntsitu ditu, bota ditu beren aulkitik haundizkiak, eta gora jaso ditu ezerezak. Ondasunez bete ditu goze zeudenak, eta esku hutsik bidali asko zutenak. Bere gain hartu du Israel bere morroia, errukia gogora zaiola. Gure gurasoei alazien hitzemana, Abrahani eta ondorengoei betiko esana. 3 hilabete inguru egon zen Maria Isabelekin, eta gero etxera joan zen. Jaunak esana, Eskerrak zuri bana, Aleluia,
Kristau senideok. Hemen dugu berriro Andre Maria Virginaren zeruratze jaia. Gogora dezagun labur-labur fedegai hau. 1950ko azaroaren batean, oain 76 urte, Pio Amabigarrena Aita Santuak Munificentissimus Deus izeneko konstituzio apostolikoan hau aldarrikatu zuen. Jainkoaren ama sortzez garbia, Maria Beti Virginia, bere mundualdia bete zuenean, gorputz eta arima zeruko ospera jasoa izan zen. Idatzi ofizial honen deiturari erreparatuz hasi gaitezke. Munificentissimus Deus, hau da, jainko guztiz eskuzabala, oparigilea. Beraz, lehenik eta behin kontuan ardezagun hau. Mariaren zeruratzean, jainko guztiz eskuzabal eta bihotz handia ospatzen ari gara. Jainkoak harrigarriro oparitu du Maria, Jesusen ama, gorputz eta arima zeruratuz, bereganatuz. Horrela, gure arrazako emakume honengan, jainkoa hasi da burutzen bere kreazio osorako salbamen asmoa. Gaur dogma gisa aitortzen dugun sineste hau, Kristau herriak bide luzean zehar ondutako fede aitorpen aintzatsua da. Zer eragin du Mariaren zeruratzeak gure eliza osoaren eguneroko bizitzan, gure bizitzan? Nola nahi ere, jasokundeko Mariak zeregin, misio bikaina eta sakona du Kristau herrian. Bai, benetan bikaina eta sakona. Eta hori argitzeko zera esan nahi nuke. Maria zeruratuak eskaintzen digun laguntza ez dela bakarrik hil osteko garaipen handiaren itxaropena. Hil eta gero badek zerua. Ez da horretan gelditzen gauza. Itxaropen hori noski izugarri ona eta pozgarria dugu. Nola ez ba? Hori horrela ordea, ateratzen aldiogu itxaropen zoragarri horri bere etekin aberats eta eraginkorra eguneroko bizitzako gorabeheretan. Izan ere, hutsegiten ez duen itxaropenaz ari gara hemen. Beste modu batera esan da, jainkoak gaur Mariari osorik ematen dion zeruko aintza, bere mundualdian bertan hasi zitzaion ematen, era apalean. Horregatik, ez digu alferrik esan evangelioan, handiesten du nire harimak jauna, pozaren pozez daukat neure barrua, handiak egin baitizkit ahal guztidunak. Hitzok, Zakarias eta Elisabeten etxean esaten ditu Mariak, ez zeruan. Mariak jainkoari esan berria dio, ona hemen jaunaren mirabea, gerta bekit zuk esan bezala. Mariaren
amen honi esker, zerua lurrera bidean da, Jesus alegia. Beraz, Maria zeruratu aurretik, zerua lurreratu zaigu, Mariaren sabelean. Mariak sinetsi eta bide ematen dio Jainkoari bere erregetza zerua mundu honetara ekarri eta ezartzen hasteko. Bere sinesmen horren muina Jainkoari bere lana egiten eta burutzen uztea da. Eta horregatik da Maria zoriontsua. Zorionekoa zu, jaunak esan dizuna beteko dela sinetsi duzulako. Mariak erakusten digu Jainkoaren aurrean gu guztion erantzun baliokoa hau dela. Zer nahi duzuzuk nik egitea, jauna? Honen bestez, zer esan behar dugu? Mariaren fede hau eta bere itxaropena kalitatekoak direla. Hau da, ez bakarrik negar herri honetan nola hala aguantatzeko eta nolabait gerokoaren zain egonez bizitzeko. Ez. Jainkoak Mariari eta berarekin guri emandako fedea eta itxaropena egiazko zorion iturri dira gure negar, neke, ezin, min eta era askotako sufrimenen erdian. Asko esatea da akaso, baina hau da egia. Kristau fedea eta itxaropena Mariarena ez da gutxiagorako. Zergatik? Gure fede eta itxaropenean Kristo errege izaten ari delako. Eta berarekin duten elkartasunagatik, dugun elkartasunagatik, denak bizira itzuliko direlako, garelako. Mariari hau sinetsiz bizitzeko grazia eman zitzaion. Bereziki Jesus bere semearen gurutzearen oinetan. Orduan hain zuzen, Jesusek esandako eta egindako guztia gainbera etorri zen. Porrot erabatekoa gertatzen ari zitzaion Jesusi. Hor sinetsi zion batez ere Mariak. Jainkoa beti da errege garaile. Batez ere heriotza, injustizia, bekatua, irtenbiderik eza bere gain hartuz Jainkoa alegia hausten dituenean. Mariak dena daki fede sakon eta isil honi buruz. Kalitatezko fede honi buruz. Bukatzeko, Maria gorputz eta arima zeruratua begi aurrean dugula, jar gaitezen ez zeruko min tristez, alegia, nostalgiaz, baizik eta konfiantza osoz. Andre Maria Virginiarengan Jainkoaren erregetza izugarria ospatzen dugu. Erregetza hori segurua da, mundu honetako iluntasun eta etsipenen bihotzera ekarri duelako Jainkoak. Eta geroztik martxan delako. Ez askotan guk nahi bezala, baina zinez eta denetan martxan da. Erregetza horren fruitu bikaina da Maria. Gizagaixo guztien ama, ona eta konsolatzailea. Berak eraman gaitzala,
Beraz zoriondu izan zen fede hori bera izatera. Eskadi ezaiogun fede hori Jainkoari, Maria bitarteko dugula. Egin dezagun denok gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue Jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea. Sinesten dut jauna, Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten dut jauna, Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten dut jauna, Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Poz eta alaitasunezko egun argitsu honetan, egin diezaiogun otoiz zeruko aitari, erromes doan Elizaren alde eta mundu osoaren alde. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza erromesaren alde, Jainkoaren doainez beterik, Paskoaren argazki eder izan dadin gizartean. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Justizia eta pakearen aldeko lana ari dutenen alde, pobrei eta sufritzen dutenei, berri ona eraman diezaieten, inoiz adorea galdu gabe. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gure elkarte eta familietan hil direnen alde, Jesusen Paskuaren argia goza dezaten betiko Mariaren ondoan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gerran ari diren herrien alde, gozea eta behargorria bizi duten herrien alde. Gaurko ospaketa hau bake eta zuzentasunerako dei eta doain gertadakie. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jaunona zure Elizaren eskariok, lagun iezaiozu gizadiari bere aintzazko helmugara iristen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egigun otoiz, Eliza osoaren oparia, Jainkoari eskaintzekoan. Igo bedi, zugana, jauna, jaieraz egiten ari garen eskaintza. Eta Maria Virginia guztiz doatsua zeruetara jasoaren otoizari esker, egizu gure bihotzak goi maitasunaren garrez suturik, jo dezala etengabe zugana. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna gandauzkako, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematean. Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gaur, Maria Virginia, jainkoaren ama, zerura jasoa izan baita. Egun batean aintzaz betea izango den zure Elizaren hasiera eta irudia da. Bere itxaropen sendo eta poz iturri du ura, oraindik bidean erromes doan zure herriak. Izan ere, ez duzu utzi hilobian usteltzen, zure semea bizi ororen sortzailea miragarriro sortu zuen ama. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdira. Denok, santu, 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 jainko jauna. Bedeinkatua jaunaren gandik datorrena. Santu, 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 jainko jauna. Santu zara, bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
da sinismenaren misterioa. Eta piztu zerala jauna, zu berriz etorriako, Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzan. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere, arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainko aita alguzidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospe eta itza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure amita, zeru eta zareta, santu izan beti zure izena, etor beti zure retua. Egin beti zure gana, zeruan betzakar lupean ere. Emai guztura, egun honetako ogia. Barkatu gure zorra, guk ere gure zortunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu zitentatian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzeri. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureakoz eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea emate. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei.
eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Emaiozu Ona hemen Jangoikoaren bildotsa. Ona bere ama zeruratu zuena, Jainkoaren erregetza ekarri ziguna. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina sazpiz bat eta sendatuko naiz. Jauna gure jainkoa, bedeinkatuazu. zeru lurren egile, Bedeinkatuazu. guztien salbatzaile. Bedeinkatuazu. Gure jabezarata, Gure jabezara. Jesus jainko semea, Bedeinkatuazu. gure gatik hil zara, Bedeinkatuazu. aitak biztu zaituta, Bedeinkatuazu. gure artean zaude. Bedeinkatuazu. Gure artean zaude. Bedeinkatuazu. Espiritu Santua, Bedeinkatuazu. bizian bizigarri, Bedeinkatuazu. oze maile bikaina, Bedeinkatuazu. malkoetan pozgarri. Bedeinkatuazu. Malkoetan pozgarri. Bedeinkatuazu.
egin dezagun otoiz. Sakramentu salbagarria hartu dugu, jauna. Egizu Maria Virginia doatsua zeruetara jasoaren otoizari esker, piztueraren aintzara irits gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jainkoaren eskaintza lurrean eroritako hazia bezala gorde behar da. Orean sartu den legami eta orantza bezala. Bihotzean gorde jainkoaren agintzariak onartu, jainkoarekin hartu emanean jarri. Horrela antz aldatzen gera eta jainkoaren agintzarien neurriko egiten bere betetasunera iritsi arte. Ekin bideari eta eutsi itxaropenari. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Ebenka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea. Esker